Epa, egu, bueno, Iñigo Martínez da Asierri Arramendigea, ondarutar da nimutriku harra, eta, bueno, ba, realeko jokalaritxea da. Iñigo, bueno, hau igual, mas, esaten dune, txau palante honi baino, baina, bueno, Muntillo hona eta, eta, bueno, ez da gizizan, ez, Muntillo. Eskate ondortarra, eskate mala hostia diku, baina bueno, ez dara normala. Gente asko galdetetzu, ez, ia on pertsona horrein izan zen, primeran egon da, o lehen, ez? Da ni beti izan dut, bai, zatzen egin, ba, guerrik guala, eta ez talasetan aldatu, ez? Zige, eskate botra handi ze. Ez, mutil hona, mutil simpli ikustezio morun, eta hoxe, no? Atzanein biso berrikuk, bera mengut ni ondartara, baina atzanein naturalak, ez? Uh-huh. Guzti nahiko urria, ez? Batzutan broma batzuk eta etxen duena, ez? Uh-huh. Eta, bueno, gero, ba, azte, nahiko isi genuen esango, baina, bueno, ba, bueno, izlar isia bai, baina, uh-huh. Bueno, igual, konfiantzire gaten jendien, eixo, ez? Hombre, isi izan ez da izaten, ez? Bueno, salekin ara, ba, batzen egin talde bat dela, no? Lagunak batez eta oso importanti ez, bestu hori xonderuti. Eta gero, ba, bueno, entrenarik emozkun konfirantzi izi da, no? Hini pentsatu dut ba, oso importanti izan dela. Entrenare bat gainin eukitxe, eta momentu honetan eta txarretan apoiaten dut, ba, oso importanti izaten dagutzat. Urte askotatik handi zautzen gara, ez da. Eta nik uste ekipo nahiko gaztiareak gaula, eta, bueno, ba, azten juten da ez, pixkanak urtiekin, eta nik uste ba, urten, ba, igarri da labentzate paso hori ez. Bai, aletixe, ba, batzan ez ere, ba, rival direktu bat alako, da, entre komeinaz, ba, zeure nahi mikutu zelako, ba, gizu esan, ari, han irabazti, ba... Gogoekin irabazti nioten, ez? Ba, bai, ez. Gaina, ni, ba, bueno, ba, nire erresan gezenak, aletik utiz, eta horre, ba, gizu esan, ba, indiar gexago eta moral gexago, ez herriere gueltatxeko. Uh-huh. Eta zerretzat, hasi? Ba, neuretzate bai, ez. Atletik, Barça baino gehiago, eh? Ni bai, ni bai. Realak adiz, ba, gero alde ufitxeko kanpo joar. Eta bigar maia jatxu izan nian, ba, ordan gehiagoa izan kanteriakin lan etxen, ez? Da, nik uste, ba, kanteria barakin hundik handatoren, ez? Bebetik handatoren, da, eskenean, ba, nik uste hori lehenko maia jautekoan ere igarritzen dala, ez? Ba, biru real, eta gero da nahi apres, ba, aruz jutea, nik jute nahi bakumunea, arpeixa guzti, ia guzti, eta gero, horretxik antarratze bizka, iso, baina... Asi erreaz, tranquil, gauzak, patxadaz, da, lasei hartu, bestela, buf. Bai, hombre, gero parrandak eta igual, bai, bain izan dugu batea, o, bai, bai. Eta festa zaleagoa? Nik bara izan, nien usatea, eh? Antzeago. Aspaldi izan bera, eh? Aspaldi izan bera. Nik eskoli lan eman, ikasketa lan eman, batxierra eman batxu, eta decidiren ama, bueno, ba, fugola segi egin eta haiten etxatokirea jat, eta gero, ba, portu ere, zaitaz biherra. Nik magisteritzei noan, batean noan, baina, bueno, nik uste fugolean espainetan ibiliko nola ikasik hori. Ez da, fisioterapia, olako bat hori. Gaztetaz, sobretu, ba, minio motetzu ez, kan launak han ikusti disfrutaren da, zu ba, txingatu izana ez. Jo, zuek ez da hone bizitziera zu ez, hone egunean bi ordu entrenau eta buelta ez, baina ez da hori bakarrez, ez, askinen horren atzien ere, gauza askoro, zain duen bidea geha, ezkenean ezin dugu ere zeho zehan, ez zeho segundetan ba, igual, launak indali hau. Horrek urtin, zumaiko jasietan gertaztan, jo, launak ikun da atzain ezin egon, ez? Atzain guelten berxan eban, eta ez izartu dute, bo, ez izan. Onarte erun, nik bizi izan duten buzti izan da, bai, firmak eta arrazki izan, baina, jo, han bizi nebana, eta han, zema jente gaina, eta segule lau ezen baketan, jo, atzain, ja, desesperatu, eta ez izartu berxan eban. Onena karnabalak. Mozarra dut asmateko, ez? Bai, bai. Klar, Tolosara, horrela. Gu bai, horraletik ba, privilegiau ba. Bai, minio moten dagoa, jenti alain kalein ikusti. Zorra asko ekireu eta guain ba, ez da lida hori lortu lehue, konsejokuek eta, bueno, guain ba, Champions lortu da, ba, ekonomikamente bai, paso handi bat emango inun aurrean, baina, bueno, gero... Zer dizut ez, dana hona ere ez da, azkenean Reala beti izan da talde bat ba, jodoriak eta saltzen duan da, eta hombre, dirua etorreko zen, baina nik uste igual, beste klubak ere igual fijako ziala jendiekin da
nina batzatat inok ez daik lehez, nuna batxuk gabe, de momento aprobetxe realitak hauen urtik kontratu. Da hoxe, ez, momentuz ba goza, aprobetxe, ongazen momentu bizitxe, etorik hori txarra guape, hasi que aprobetxe eta da ikusiko lehez. Besarka da, da agur bat, Gaztezuloko irakurle guztiai. Zure nahi hemen da, bueno, agur bat, ba, Gaztezuloko irakurle da nahi.